dantzan omen da. Eta bien bitartean hemen ditugu, ekin eta ekin, Orio estropadaren buruan. Azken orduko albistea, estanda bat, Itziarren Txitxarro diskotekaren inguruan, albistegitako lankideek emango dizkigute datu zehatzagoak aurrerago, bien bitartean Jose Luis Korta argi dago, nolabait lehen harrituta geratu gara Astillerok eginikoarekin, etorri egin dela nolabait bigarren kaletik lehenengora, eta orain bigarren kaletik ari den Tiranek beste hainbeste egin du txanda nagusian. Ez da behar jakingo du zergatik, baino ez zait irutzen. Hoari irutzen zait bila askuan jumerko duela bagizan bila, no? Netzako ez zait irutzen ona, tanda irabazin du, baino ez zait irutzen horrek arko unean netzako hemen salida jota bere baliza esti horretik aldula jumeritzake. Porque aiziak deikua botako ditu pasai aldea, no? Ez dakiguna guk hemen ze korrienta da ben kanpuan, no? Korrientan gantik ez bali bada, baliteke kanpuan, aizia hortra bezkazatuko zaio pasai aldea kanpuan, baina baliteke korrienteak esatia iparretik baixoa, no? Ez dakigu gauza, baino ez zait irutzen maniobra hona, netzako bintzat. Bueno, eta kontu guzti honek esaldio kalte egin errekauntziari baserri. Alde batetik ikusten dugu Tiran bertan dagoela, Orio joan egin dela, baina jakina, aldamenean duzurarekin batzutan itxutu egiten zara, ez? Bai, bueno, eta bestetan berriz, erreferentzi gisa bestea pare-parean ikusirik, Tiran talde gogorra dela, eta bueno, agian lehia oraindik ez du hua egiteko, nik uste dut hor, Koiztape bere ibilbidean jongo dela jator zuzen, eta hor, kurbak edo alderak egiten nahi dena Tiran dela, ez? Alderatu, zabaldu, ez? 8 minutu eta 20 segundu Laister, Orio estropadaren buruan, eta hau izugarrizko laguntza da psikologikoki, ongi goaz, besteak atzeratu dira, gainera 2 segundutako altxorrare badugu Jose Luis Korta, guzti hori arraunlariaren buruan orain esfortzuan ari den bitartean, ez? Eta gero badakile gainez etortzeko ere ez duela kale txarrago, no? Eskapa ez gehiago esango duela, eta momentu honetan hori jo ja banderakin pentsatzen nahi da, no? Gauza asko okortu beliago hori joan, eta ikusten bezala dikoan bezala arraunean, no? Badaki useko adrila dakar, eta gainetik ematen maiozu betak hori aurretik dikoana, asko iten du orduan burubak asko iten du, no? Ez da buruba bakarrik baino muskula funtzionatzen duen da buruba ondo amakizunen doble interesaten da hori, no? Orduan zer iruditzen zaizu, Añorgatik Hortzaika bidean da berriz ere bandera edo? Baina bazpare ez dut esango, porque nik hori jo ematen nahi dut, eta dan aldrebez iten dut, eta bazpare isildik ongo naiz, huelkatuta barrua hasi arte, no? Gaur ez du pronostiko gogorri jo nahi, erronkarik ez eta gero-gerokoak, Orio estropadaren buruan, 19:20 minutu aurrera doa, Trintxerpere iruditzen zait oso ongi datorren laugarren kaletik, eta Koiztape zerbait errekuperatu da lehen kaletik, baina pare bat untzi edo gehiago Orioren abantaila. Argi eta garbi, Orio estropadaren burua. Hirugarren kaletik Oriotarrak gurutzatu dute untzia 9:41, Hondarribiak 9:48 egin du lehen txandan, 7 segundu gehiago Koiztapek, 8 gehiago Trintxerpek, 10 gehiago Tiranek. 7, 2 untzitako abantaila, aurrera Valentin. Bueno, Jose Luis Quintenak denbora horri buruzko eritzia emango digu, Jose Luis, badao diferentziaz. Bai, arte desienteak adago, baino, joan urten ere berdina, eta oain esperantza azkeneko luze duntan aber arrimatzen gaur iritzen pixka bat. Eta ikusien ez, beste tandakin ere denbora hobeagoak indut, eta, bueno, espero, inbiar bain. Bigarren luzea klabea izango da estropadira bazteko? Hombre, dudik gabe, hor erabakitzen da estropara. Ni fedea baindik hor dakazeatik guk azkeneko luzea ona iten dugu, eta bildurra dakat kalengatik, gu lehenengo kaletik, nik ikusteten ez, area joan behargea, isla pare hortara. Baina Tiran gure parean do, ez dakit, utziko ikun area juten, hor do kruska. Bandera nun ikusten duzu? Oaindik erdibirian, ez dakit, hori joa jongoan edo San Juana joan, oaindik ez dut esango ez, oaindik zalantzan nago. Suerte, Jose Luis. Vale, eskarrik asko. Horari gara ikusten kanpokaldeko maniobra, Ziabogako lana, Oriotarrek abantaila hartu eta gehiegi arriskatu gabe baita ere. Besteek ere seguruti jo dute, eta Jose Luis Kortak lehen ere ezan digu. Hor txantxa gutxi, izan ere oso gutxi behar da, asko hurbildu eta bapatean urratzeko, zuntzia eta kontu zibiltzea hobe da badespadan ere. Bai, hor itxaso pixkat honen gaiez ikusten da, guk hemendik beti ikusten dugu balizan geldi dagoela, no? Baina patroia ebiturrik handina horrek ematen digu, kanpoa eta barrua ebitzen da, itxasoak olatu honak atzeun,
ekartze du olatu indarra barrua, eta gero bajan Darius Kaperiz kanpoa, no? Orduan asko arrimatze bari mazea, eta kasu, zulu egiteko pinturra, no? Ikuste da hori joia, bandera astintzen nahi dela, ja, kisto mentaja da, ja. Bai, 3 bat untzi, bai. Bai, eta gainetika noan daka, bueno. 3 untzi. Kostape daka estropa kisto nahi berra, azkena ziteko tanda noan. Horreko burupak asko iten du, balizare bakide ez da lobia, eta danak eta bandera galduta, bestiak aurrea, eta oan logika da, kostape tandan azkena, eta logika, oan arteko estropa ikusita, no? Baina badaki eusten ari dira, oain. Bai, baina badaki uste tripulazio daka, da gaztiak eta pele ingo duen, baina zaila izango da azkena izitea momentu honetan kostapentzat. Beitu datu hau, lehen jardunaldiak eizia boga, Oriok 10 segundu kostaperi, 14 trintxerperi, 21 tirani. Hondarribiak ez luke momentuz posturik irabaziko, baina jakina. Orain txanda nagusikoek beste lan erdia dute, nola baita egiteko Baxari. Beste 10 minutu jokuan eta horre, gauzak posible du aldatu, ez? Oriotarrak estropadaren buruan, oso indartxu, konfiantzaz, kale egokitik ari dira gainera gaur, dena alde. Bai, Mikel. Tripulazio ona, dana, oan estropa bukatu, entrenamentoa bukatzia bezala dagoan, hori buelta dut kontxa maten hori jo bezala, lehenostikan 2 segundo bentaja, eta bentaja horrekin atatzea, dakila labea ze tripulazioak, normala dagoan bentaja doblatzea. Arraunean sufritu eta gozatu, dena nahaztuta. Bai, momentu ontzan gauza asko pentsatuko ditu, baina beste gauza batzuk harri guan ja. Banderak ja etxatzen datu gira mutilak. Patroiak hori izango dira, benka bandera goriatek, eta benka hori jontzo bandera, eta oan jendia marrua karrasik jain ez doreko dira. Aurrera, Valentin. Ez, denborak emateko besteik gabe, 9:47 kostapek, 9:49 tiranek, Oriok 9:51.